Errepidea guztiona da. Txirrindulari hori, errepidean arretaz eta kontuz ibili, jokabide ausartegirik egin gabe. Zirkulazio arauak ere zuretzat dira. Seinaleak zure segurtasunerako elkargune eta bidegurutzeetan eta gune kritikoetan daude jarrita zirkulazioa zuzentzeko. Errepidean, babeskasko homologatua erabili behar da. Debekatuta dago, soinuak hartu eta entzunarazten dituzten aparatuei konektatutako entzungailuak erabiliz gidatzea, baita telefono mugikorra erabiliz ere. Eguzkia sartzen denetik irten arte, edo edozein ordutan tuneletatik ikuspena gutxituta dagoen egoeretan, edo argiak erabili behar direnean, ibiltzeko asmorik baldin baduzu, bizikletak elementu islatzaileak izan beharko ditu, eta bere gidariak jantzi islatzaileak eraman beharko ditu gainerako gidariek eta erabiltzaileek ikusteko moduan. Horrez gain, bizikletak gailu hauek izan beharko ditu. Posizioko argizuri bat aurrealdean. Posizioko argigorri bat atzealdean. Triangeluarra ezten katadioptriko gorri bat atzealdean. Katadioptriko horiak gurpilen erradioetan eta nahi bada pedaletan. Bizikletak txirrina ere izan beharko du. Horren bidez, gainerako erabiltzaileei bertan zaudela ohartarazi ahal izateko. Zure jokabideak besteengan eragina du. Ahal duzun neurrian, erraztu gainerako ibilgailuen maniobrak, batez ere taldean ibili ezkero. Adeitsua izan, edozein arrazoirengatik ibilgailu baten gidariaren jarrera gaitzetsi behar duzulakoan bazaude, egizu zentzuz eta iraindu gabe. Jokabide ausartegi bat ikusi eta salatu nahi baduzu, deitu ertzaintzari eta ez hartu justizia zeure kontu. Bidetik oinez edo kirola egiteko korrikadoan batekin topo egiten baduzu, ez pasatu harengandik hurbil eta mantsotu abiadura. Jo bizikletako txirrina bertan zaudela abisatzeko eta ohartarazteko. Txirrindulariek, gainerako gidarien antzera, bideen beste erabiltzaileei behar adinako aurrerapena adierazi behar dizkiete egingo dituzten maniobrak. Ohartarazpen horiek besoa sorbaldaren mailan luzatuz egingo dira. Eskuinetara biratu nahi izan ezkero, eskuineko besoa horizontal jar dezakezu eskua berantz luzatuta. Edo bestela, ezkerra altxa dezakezu, baina besoa gorantz okertuta dagoela. Era horretan, kontrako aldera biratuko duzula adierazteko. Ezkerretara biratzeko, ezkerreko besoa luzatu behar duzu. Bat-batean balaztatu nahi izan ezkero, adierazi behar duzu besoa aldizka goitik behera mugituz, mugimendu laburrak eta azkarrak eginez. Bi norantzkoetako bidean baimenduta dagoen tokitik ezkerretara biratu nahi izan ezkero, norabideak bereizteko luzetarako marrara edo erdibitzailera hurbildu behar duzu, eta hori egonezik, galtzadaren ardatzera, baina kontrako norantzkorako aldean sartu gabe. Herriz kanpoko bideetan eta ezkerretara biratzeko erreirik ez badago, txirrindularia eskuinean jarri beharko da. Alden guztietan galtzadatik kanpo eta toki horretatik hasiko da bira ematen. Gogoan izan, bizikleta baten gidaria zaren aldetik, beste edozein ibilgailu aurreratzen duzunean, gutxienez metro terdiko tartea gorde behar duzula. Taldean ibili ezkero, txirrindulariak unitate bakartzat hartuko dira. Debekatuta dago bide publikoetan abiadura lehiaketak egitea, baita beste erabiltzaile batzuek erabil ditzaketen lurretan ere. Taldeko bizikleta zirkulazioa beti biko hilaratan egingo da, eta kasu hauek gerta daitezke. Paraleloan zirkulatzeko behar bezalako bazterbidea duen bidea. Bazterbidetik ibiliko dira. Bizikleta bakararentzat baino ez bada, bat bazterbidetik ibiliko da, eta haren ezkerraldetik paraleloan beste bizikleta bat, baina beti ahalik eta hurbilen galtzadaren eskuinaldetik. Gehienez, biko hilaratan ibili ahalko dira, baina bata bestearen atzetik joan beharko dute ikuspenik gabeko tarteetan eta trafiko samaldak daudenean. Txirrindulariei jarraipena egiteko taldearekin batera ibilgailu bat badoa, ibilgailu horrek bazterbidetik zirkulatu beharko du. Beti erne egon zaitez gidatu bitartean. Gogoratu, ez usteko batean taldean joan ezkero, erreakzionatzeko eta maniobrak egiteko ahalmena txikiagoa dela bakarrik joatean baino. Eta ibilbidea planifikatze aldera, kontuan izan eguraldi txarra eta batez ere, ez ibili bizikletaz haize bolada gogorrak iragarrita daudenean.